Artobeltz bolak. Bai. Artobeltz bolak, nik egizan artobeltza erabili izan dut, baina normalen beti irin moduan, holan alean gutxitan, behinero uste dut erabili duela. Eta errazeta oso, ikuste lau osai ditu bakarrik, erraza eta, probatzeko irrikitan. Hoi da. Bueno, Daniel hasiko gara. Baile, nik lehenengo hasia garbitzen dut. Bale. Irutzen da zaizu, bol bat hartzen dugu. Bai? Bai, hasiak eta beti gomendagarri izaten da garbitzen, miren. Holan, alta txikia eta denak, eta arroza bai, eta gomenda... Asko, bai, ezkan gero batzutan, ateratzen zaio hautsa, eta bai, naiz paketen etorri... Bai, hobeto, ez errez. Garbitzea. Bai, eta hasi guztiak, hori berdin da, harta txiki biltzen baduzue, arroza edo zer, eta dilistak eta lako kontu gero, garbitzea... Gomena berrega, ez? Genean... Zuk esan, garbia, mongo izu zerbait irabazteko? Bali maukaztu beto. Bai! Segundo. Bueno, eta txakurretaz hitz egiten jarriko du. Ez ondo. Hor, lehen egin egon gara, bueno, tarte batien hitz egiten, eta komentatzen zidaten txakurro guzti horiek adoptatzen dituzuela, baina ja daude zikiratuta, eta, bueno, harrak zikiratuta, eta emiak ustuta. Guk uste dugu honena dela, ze guaindare, bueno, txakur mila daude abandonauta, eta ez dara hainbeste famili txakurroiek hartzeko. Orduan, guain ez da oso responsablea edo, txakurkume gehiago in edo... Orduan, gustu dugu honena dela. Baita osasun aldetik abantaila desiente dauke, batez ere emekin, ze tumoreak eta egitatzeko baita. Orduan, bueno. Elkarte gehiena... Ustu nuen baita, horretzen ez da... Eta, bueno, buruko mimua gutxiago baita, zegia esan... Emea daukanak, eta, bueno, eta harrekin berdina, Bai, ies egiten dute... Ies egiten dute, eta egia esan... Bueno, holako, gara harrak astoratu egiten gara. Bai, egia esan. Ez, bai, txakurrekin egia esan gainean ebili bat zara beti. Bai, lotuta eramat, zatekan, karo, askotan ez dago zure esku, zera, han balin badago, zelon balin badago hemen bat, hola, ies egitea, eta horren banetzako ardura importante bada, neurri hartzea. Eta gero ala ere zuek gomendatzen diozu, ez? Norbaiteke adoptatzen badu txakur bat, bai, nik beti gomendatzen dugu hori, bai. Gure txakurrak horrela daude, eta... Bai, kondizio bat, adopzioan ematen ditugunen, kondizio bat hori da. Horrez dago, eta gaixotasun bat, edo zer oso puntuala izan behar du, txakurroi igual operazio horretatik libratzeko, baina oso heldua da, edo baina printzipioz denak ustuta. Bueno, lanian ziko gara. Oso ondo. Zein behar du, horrela? Jarriko dugu hau pixka bat olioakin berotzen. Olio handako zu. Hoi da. Tipula gotako diogu. Gutxi, Eta kipula eta, bueno, kuia be, nik kuiak jogunez nahi. Bale, eta nik kuleitet, oso ondo. Zela, nola da izo zenbat? Nola gutxura gara? Nik uste lan nahiko. Bai. Lauki txikitan. Bai. Holan, gero zaintza berezirik txakurra hauek, bueno, txakurra bat hartzen duenak, bakunak eta danak izate dituzte ja, ez? Bai, txipa, bakunak eta bai, hori bai. Ordan ja bakarri da, jaten ematia eta pasiatzia. Hori da. Ez? Hori da, bai. Eta ordua pasatzia, denbora pasatzia txakurrakin, ez? Eta txakurrak, ez dakit, ez? Ez duke, bestela misterio hondirik, txakurrak izatik? Ez, azkenin, konpaini bada. Eta, bueno, gustatu inbartaizkizu, baina, bueno, aukera polita. Baina ez izan, gero, lotuta eta izateko nolan da joda horre goten die batzute, basarritan daulakoek beha jasok esen duten inoiz, ez? Beti lotuta egon dienak. Nigo hartzen naiz, batek zeukan, ezagun batek txakur bat, eta beti lotuta zeukana, eta ni pasatzen nian, ze atzeko hankak geratu zitzaizkion atrofiatuta modu, indargabe, eta erotzekin korrik egiten erorik izan, bizi guztien lotuta. Bai, hoi, adibidez basarritako ez ditugu ematen. Kate txakurra gaina izena eta dena, kate txakurra, ez. Izen txusia, Txusia eta... Baina bai. Baiotzen dienetik hil arte, hor egoten die lotuta. Hori da, bere kaka eta pixan artean eta inungo zaintza... Tratu txarretan pentsatzen dugunen, pentsatzen dugu beti jotzea dela bakarri baina. Eta hori tratu txarra da, oso txarra baina. Ia esan olako, eta hori da, eta zema baserritan dago, beti txakurra pasau, eta lotuta da ona beti. Bai, bere bizitza guztia. Nik uste asko txoro bukatzeuela. Ez, gan azten dian bueltaka, eta bueno, oso...
Gero depende ze txakur mota jartzen duten ere bai, batzuk. Baina hori badago, ez? Bueno, nik entzundu inoiz, jendia salatu duen aulako zaik, eta txakurrak kendu indietena. Berez legea jarrita dago. Baina, klaro, nola demostratzen duzu, txakur hori 24 ordu lotuta dagoela. Nagusiek esaten badu ezkenik, goizeko 3 ateratzen dut, mendiara ematen dut, eta jazta. Orduan, demostratzea oso zaila da. Legea badago, baina zaila da. Ez izan, txakurrak gaina hori da, eta jendea guztia dienak arriskutsuak, eta arriskutsuak txakurrak ez, normala nagusiak izaten. Hoi da. Depende zeinen eskutan erortzen dian, bai. Gaina gaur egun oain jartzen nahi diala pixka bat modan, bai, PPP hori, baina txakurroiek adibidez oso txakur establea dira, oso txakur hona dira, gauza da, bai, bere nortzkada fuertea da, baina, beste bat, oi da. Oso indartzu dira, baina bestela... Baina bestela, ondora kutsita oso ona dira. Ni laguman neukan olako bat zeukana, eta zeukan gaina aldea da, olako txakurrak, bustana moztu gabe, eta belarria moztu gabe badao, beste txakur bat ematen du. Nik badauka lagun bat, Dobermana daukana, eta Dobermana beti ez da idolako reputazio txarrat, ez da izan. Eta ari zeukan Dobermana, belarria moztu gabe, eta bustana moztu gabe, eta ematen du isa txakur bat, beste txakur bat ematen du. Bai, hala da. Eta hori ere, hori bada pixkat, ez hori jentea dira pixkat txipa aldatzen, ez olakoak gero eta gutxi ikusten dira mozten dienak. Bai, zekan albaitarik de igual ez dituztelako onartzen olako operazioak, eta leku batzutan bai isuna jartzen dituzte. Inglaterran uste dut adibidez debekatuta dagoela. Bai, txakurra da... Bustana eta belarriak eta moztea. Eta Suizan ere? Bai. Hori azken ez ezan, gauza estetikoa. Bai, estetikoa da. Da hor nahi dezula txakurraza bat atera, baina igual ez kruzeak eta horrela egiten, igual ez dezu lortzen zu nahi dezuna. Horren zuk ematen dizkezu bat, pinzelada batzuk, ez? Gutxi gora dola izango zen. Eta ze ikusten duzu, zera arrasatako txakurra, ze tamainetakoak, gehiagola, danetik izaten da, danetik. Denetatikan. Askotan iruditzen zaizu igual raza batek, erostea balimazoaz prezioa daukela, eta gero azkenen ikusten dituzu igual uzten dituztela. Berrintzaio jendeai 500.000 euro edo lortzea. Baina, dirutza, txakur batzugatik dirutza horreitzen da. Bai, zelana igual ematen dute horren duzuna eta ez duzuna orduan du. Ze bota jasuk ipula, mire. Hemen txakurotaz hitzaiten da triste jartzen hasi naiz. Bueno, hau botatzea, noa? Bueno, hor. Eta, kuia botako jo ja? Bai, nik uste baiet. Hau jartzen duzu, zuenean. Bai, azken alde honetan gaina asko bai, temporadakoan nola da, bai, jarri ditzen dugu. Ondo, trigo sarra... Arto beltza. Arto beltza. Trigo sarra zen orderaz, eta baina glutena ez dauke, Glutenik gabeko zereala da. Ezkan asko kentzuten dute trigoa eta ez dauke. Eta guk hemen egin genituen behin krep batzuk uste dute inakin. Eta azkenean zeliako jendeantzako edo intolerantzia dukan antenak. Bai, oso ondo juten da. Zer joan egin, hemen gero jendia behin norbait, egon gara igual agian jendia heldurra ematen diola, ematen dizu laguntza bat behin adoptatzen dutenean txakurra, o gomendioak, Bai, askotan batzukin ez da erlazioa mozten. Gero gelditute geha, batzutan paseok eta hola antolatzen dira, eta txakurrak ikusten goaz, eta bai. Probleman bat balin badaukate, ez dakit txakurrak, hau dit, etxen, ez dakit, gauzak puskatzen ditu, edo alde iten dit mendin, edo ardikin, edo saietzen geha gu laguntzen, edo bestela ezagutzen ditugu baita adiestradore batzuk, gurekin kolaboratzen dutenak. Orduan, bai. Ez dugu txakurra ematen eta agur eta eskerrik asko. Hori, ezitzaiena eta hori gero eta gehiago ikusten da. Jendeak, karo, azkenean erraztu egiten du. Norbaitek asaltzea nola erakutsi txakurra, ikastaroak ematen dira, ez? Gura eman zuen baita, eta Handurangon bada olako elkarteat, eta batzen dira, ez da, nik 20 piku pertsona eta gehiagoan, eta oinarri batzuk ematen dizkiete, nola erakutsi txakurra, eta hori jakinin behar da. Saiatzen gara guk ematen, ezagik pauta batzuk, edo, baina problema bat edo balin badago, profesional batekin harremanetan jartzen dugu, eta, Bagizu, erreztasun guztiak, animatu, sartu du, beraien webgunean, Facebookean, eta han ikusiko dituzu, ze txakur dauzkaten, eta jarraipen bat diteko.
Eta animatu, baina hori bai, argi izan, txakurra nahi duzuela, eta, bueno, lana, nik ez da lana deitzea. A ber, lana, bada, baino... Baina, bueno, gu egunero kotasuna lana, ez dakit. Egunero jaikitzea eta jatea eta hori lana da, ez? Eda zurbitzako beste atal bat dezela, zuk erabaki dezula jasotzea, eta, bueno, bere ardura eta bere zaintza eman bertzaio, eta, bueno, haizu politia da, eta asko ematen du. Bueno, hau, zemoz, justu zo, Miran? Ondo, botako jo igual. Bai? Hau, bat, arramo astu zaigu. Erramozto bat. Pixka, zapore pixkat emateko, eta listo. Bai. Alde. Hemen. Eta gero, hor, ura daukagu, justo, zenbat doblia, Zau izan zen, arroza moduan gutxi gora bera? Bai, neurri bat... Arto beltzana? Arto beltzana, eta bi ura. Eta zenbat behar du, zenbat denbora honek egozten? 20 minututan egiten da. Zer geratzen, arroza moduan dana zurgatu egiten du... Bai, xurgatzen du, eta ondo. Ba, ura hotza botatzea, o berua berdin da, ez? Nik hotza botatzen diot askotan, eta ondo jute zait, horrela. Ose, berezia dauka egizan, hartu beltzan, nik gustatzen zait, Bada, azkenean, beste zereal bat sartzen duguna, eta... Bai, ez da gehiena gustatzen dana, Baina, bueno, nik usten dut hola pixka laguntzakin, berdurakin, erramuakin goxua gelditzen da. Eta hiri moduan, nik, esan dut behin baino biotan hemen, nire arreba daukatu, gluten aiatela zeo intolerantzia, eta hain izan ditu bizkotxoak eta honekin, eta bizkotxoetan da oso goxua erotzen da. Bai. Eta hola, ez da nabaritzen. Espaniaz esaten jendea induzuna honekin, ez da hartu betzakin ez duten nabaritzen. Limoia da ondo, limoia salon bat ekologikoa, eta guri baserrian dago. Ekologikoa. Ekologikoa nirek ez duka ez zer. Zukua begutxi, baina azala ikusgarri da. Azalak ematen dion zapore azkenen bizkotxutan azala ibiltzen da. Bai. Eta hemengo limoiak egin zuku aldetik eta ez daukate gurra askorik, baina azalan zaporia ikusgarri. Azkenen gauza goxatzen baituzu dena goxoa. Bai. Tauka mizki. Nimo pixkat. Tapauta o tapabarik? Bai, nik etxuiten dut pixka bat egostea. Bai? Tapa jarri, irakiten jartzen danen, tapa jarri eta minimoa jetxi. Bale. Eta 20 minutu. Ba, esan dagoa, hau irakiten jarriko dugu nahi, tapa jarriko dugu, eta 20 minutu barru torriko gara bolak egitea, ez? Hoi da. Venga, ba, zeio. Hor daukazuen, arto beltza egosita. Bai. Baina honekin bolak egite besterik ez da? Bai, da pixka forma aldatzeko eta ikusgarrigo baiteko jateko garaian. Eta ero, zein godu, berotu inbar da? Bai, azigi batzutatik pasako dugu eta labea. Labea, mikroondasen ez? Ez, mesedez. Zirikatzen egin ez. Bene esan diot eta, mikroondas aipatu dudanean esan dago. Ez. Hauek, aziek igual platero batean jarriko izkizut. Bale, bai, oso ondo. Gero jartzeko. Nahi bale matu zutein. Hemen dauzkazue, aziak haulan pixkat danetik, Hemen pipasiak, kuianak, baita maspasak, bako mix badaukago hemen. Oso ondo. Bueno, a ver, bai, igual esku bustita pixkat hobeto, azkan bestela pegatu iteie. Venga. Zenbat ikasten da, Azkenean. Ongara hitzeiten pixka txakurran arrazat ez da izan, baina hor badaude baita pila bat nastea dianak, ez? Bai, normalen gehienak izaten dira. Bai, gureak nastuta daude. Baina horrekala ere ez daukaz ikusirik. Ez, usteko garaian hemen ez dago. Eta espada errazako horrek ez daukaz ikusirik. Nik egia zen nahiago dut txakur nastutak. Bai, Bai. Ze arrazako azkenen, gizona, guk sortu ditugu arraza horiek, baina nastutak netzak... Zuenak, nola da, zenba dauzkazuzuk etxean? Bi txakur eta bikatu. Izenak? Xerpa, da mestizo bat, ezagit, koli eta hartzai txakur, oso polita da. Eta txintxua, bai, 14 urte inberditu, ja. 14 urte. Eta bine horrek, pasau ez? Bai, pasatzeitu pixka bat. Labia ze temperaturatan gutxora era? Eundalaro gehiola ondo dijoa. 10 minutu, ordu laurden, pixka bat azik tostatzeko. Eta ero horrela jateko? Bai, hola zuzenen. Mokautxoa moduan, ero... Hoi da, norbaite pixka baztakit puren bat ondon jarri nahi bali madio, edo horrela laguntzeko oso ondo dijoazte. Tomate saltza bat, berdin. Tomate saltza bat, bai, nahi duzuna. Ba, eta oin esan, lehen aipatu dugu kontu korronte bat badukatela. Hor azpien jartzen dizuen kontu korronte hori, apuntatu,
eta norbaiten nahi badu donazion batero egin, azkenean, esan dizue laguntza behar dutela, oin mantaketa behar direla, eta... Bai. Edo norbaitek ideia berrin bat balima dauke laguntzeko eta hori dena ongitorria da. Zuek esan duzuna, zuek musutruk zaudete eta laguntza guztiak ondo etorria dira, ez? Bai da. Bueno, ez dute pegatu nahi. Kasu katua bedo, euskazu, katua nola daukete izena? Txakurrak dira xer bat alader eta katuak mitz eta iziz. Bueno, guk nana deitzen dugu etxen, baina berez iziz dauke izena. Nien katuak, bueno, baserrien beti ondiek katuak, baina, katuak gine, nik txakurzalean ez. Katuekin, bueno. Bai, ni, bueno, txakurzalea, baina katuzale bai, bueno, etxen balin baduzkazu desberdine da, Bai. Guk nien guzua, nik inoiz hemen aipatu, nien guzua dauzka bi katakume, kateme, ustuta biak, eta ero dauka untxi bat. Eta untxiak maitasun pila bat ematen die katuei egunen. Bai, fofilia pure dura. Bai, esan da Rodolfo dauka izena, Rodolfo Valentino, untxiak, eta bueno, etxeko erregia bera da. Ostolo untxizarra, hori labian da, ez diatu. Labian, no ez Rodolfo gaixoa. Gaixoa. Rodolfo, bizida. Bueno, jarri duzala. Bueno, hemen jarri ez? Bai, hola ondo. Vale, eta labera sartuko ditugu. Eta 10 minutu barru. Ratu, inbarko ditugu lan mokauan. Bai. Nuko zoan barru. Ikusi duzu, ze arrazagan diteko. Ez dauk inungo misterik, eta bueno, edo zein hasi, hemen botal zailo. Bai. Igual hobena pegatzen dana sesamoa da. Sesamoa, bai. Baina, bueno, denekin balio du. Eta denbora hartuz, pixkadola sartuz. Bai, nirke. Vale. Ba, esan dakoa, 10 minutu labera. Epa, heli hona. Eta 10 minutu barru, berri etorriko. Hau jasoko du pixkat eta probatzea dago. Bueno, euskadu, ez? Ja, nik uste guen? Bai, nik uste dut. Bai. A ber, zabak uste txuzo? Ondo, bidaia kolorea pixkat hartu dugu. Bai, ez? Bai. Bueno, honi lagungarri moduan iteko indigu, hemen alioli ezberdin bat, soia esnea erabili dugu, gero limoi zuku pixkat eta ekilore oliba, eta baratxuria. Eta baratxuria, noski. Baratxuria hori ja bakoitza guztuan, hori azpian utzi. Eta oin hau zer, holan bustitzeko gero katillo batean edo jarri eta... Bai, galitzen da honekin, hola bisitasun puntxu bat ematen dio eta... Uepa, hau berua dude, Bai. Bai, ingo gana bitxu. Zikin dugu pixkat. Zukalde zikaitzea nola gustatzen zago, egia zan? Horrek arbitzeko norbe balin badezu, ondo bestela. Miren dugu hemen. Bai, jatorraskoa. Zer suerte. Baietz. Bai. Olako zukutana, zuka itxezutana? Normalen, bai, baina bat tarteka ama etortzen da eta egia esan laguntza hona da. Eskertzekoa. Mari Carmen. Mari Carmen. Xu bat hemendik, Zein goloke zuga, Miriam. Bai. Ba, hemen dauzkazue, harto beltz bolak, eta lagungarri moduan, olako alioli berezi. Bai, sojanesa bat. Sojanesa, bitxo, nezitzea atatzen izena. Ba, probatuko du. Ni neri utziko jazu pixkate biotetzen holan. Hemen, baratxurikin egon gara, burrukana, erraz gehiago, gutxio, baina ni gustatzen. Irabazin dezu. Zerbitzatzen, zuek, Pasando. Hau, hola, mokabon jateko da, Bai, hola, eskupi. Osoa dau. Oso, eta asiak oso ondo datzen haizte, Bai, puntu bat ematen diote. Puntua. Bai, kuntxi puntu bat, zer eskertzeala. Erra. Testura.